Ditzagun orain beharrezko materialak. Arkatzak, bata gogorra, H motatakoa, eta beste bat HB edo B bigunagoa. Borragoma, erregela, kolabarra, kuterra, eta kartoi gogorrezko xapla bat. Idazteko, luma ezberdinak. Idazkana bera bat, daukagu hemen, eta 3 punta ezberdinetatako idazlumak. Puntak ezberdina dira neurrian. Bata 5 milimetro, 4 eta 3 milimetrotako punta dauzkagu. Merkatuan, era ezberdinetako pintzel ugari dauzkagu. Izan daitezke kaligrafia japoniarra edo txinarrean erabiltzen den hauetakoa, askoz ere lodiagoa, beste punta laua durten hauek, zapala. Guk erabiliko duguna izango da punta borobila eta punta amaitzen diren hauetakoa. Hauen barruan ere gama handi bat daukagu. Beste hauetan plastikozko deposito bat daukate eta barruan sartu daiteke ura edo tinta edo koloretako beste gairen bat berarekin idaztekoa. Tinta ezberdinak erabiliko ditugu. Han daukagu portzelanazko potzu bat, eta bertan erabiliko dugu intxaur tindua botatzeko. Pintzel mota ezberdinak. Adez, pintzel lau bat erabili dezakegu. Hemen daukagu pintzel borobil bat, guatx erabilitz. Eta bestela, hemen daukagu akuarela hori bat ere. Ikusi dezakegu nola horretan, hau ja hori, transparentea da, ez? Ikusi dezagun guatx eta akuarelaren arteko ezberdintasuna. Adibidez, kolore ilun batetako paper baten gainean erabili dezakegu guatx eta ikusi dezakegu hemen nola gorputza dukan, ez? Kolore horrek. Erabili dezakegu beste da akuarela eta ikusi dugu nola akuarela horrek askoz ere diluituagoa geratzen den, ez? Bestalde, erabiliko dugu beste paper mota hau transparenteagoa dena, zera eta horren gainean erabiliko ditugu txantilloi ezberdinak gidalerro bezala, gure duktusak praktikatzeko. Erabiliko dugu hau horren gainean egin ahal izateko A bat, adibidez. Eta hemen ikusten da, gidalerro hori horren altuera nola ematen digun, lumaskak eta